Kaixo, egunon, gu Julen Sánchez López, Jona Lucena Urdain, Inigo Salmeron Garmendia eta Juan Carlos Lora. Hirugarren D gelakoak gara eta denbora honetan iragarki eta txiste buruz hitz egingo dizuegu. Momentu divertigarriak bat pasa nahian. Orain taratarekin hasiko gara. Egunon, nola duzu izena? Maritxu dut izena. Egunon ba Maritxu, badakizu zure etorkizunari eta etorkizuneko gauzak egitera etorri zarela ona. Zein da zure horoskopoa? Geminisan nirea. Ongi da, orain mai gainean kartadok zabalduko ditut, irakurria da izateko. Aizen herriak. Kontxo, zer ari naiz ikusten? Zer gertatzen da ba? Ikusten aldituzu da brote guzti alkadekin? Horrek esan nahi du, amodian izugarrizko sorte izango duzula. Eta ikusten aldituzu hemengo bi hauek, horiek esan nahi dute, diru asko duen pertsona bat izango dela. Ai ama, Ronaldo izango ote da edo agian Brad Pitt? Ui, gutxigatik ez duzu asmatu. Gizon hori Orlando Bloom da. Kaixo, egunon guztioi. Egun horrek bezala, hemen elkartu gara txiste misten. Gaurko partaideak Jon Arozena eta Juan Carlos Lora dira. Sar daitezela mesedez. Kaixo. Kaixo. Beno, poto kumeekin hasiko gara. Ahalik eta utxene deien asmatzen saiatu behar zarete, puntuak lortzeko. Jon, zu hasiko zara, 1, 2 eta 3. Dirua hartu eta aztu dezu kantxa, horrela nola Kristo porturik pi. Dirua jokatzea ez denaren pi. Jokatzen ari zera nere pi. Lehenengoan konfiantza, bigarrenean txantxa, eta hirugarrenean esperantza. Bai, 3 ondo. 150 puntu zure markagailura. Orain Juan Carlosen txanda da. 1, 2 eta 3. Amaskok esan arren, aupa eta biba, turra izan da nere, gorputzaren pi. Lehenengo txurru nintzen, lodito pi. Ta orain berriz nago, txurru bat pi. Lehenengoa gira, bigarrenean gira, eta hirugarrenean eginda. Ai, bat bakarrik ondo. Horren beste 50 puntu. Orain galderekin jarraituko dugu. Nik galdera batzuk egingo dizkizuet eta zuek erantzun egokia eman. Honetarako 30 segundu dituzue. Jon, hasiko da. Zein nazioarteko saria eman diote Obamari? Nobel saria. Bai, eta zein da hango animalirik ezagunena? Panza hartza. Bakarro zure. Panza ez. Panda hartza. Bai, eta... Joder, A ver. Vale, ya. Panza hartza izango da panza. Hartza bat oso. Ja. Hartza duena. Bueno, zer. Bai. Eta horrekin eta... Ez que me gatzen du. Berreunda prometa horrekin eta... Gui... Gui batekin. Gui, bai. Ja. Gui batekin zuri. Bai, eta Disney-eko pelikula txinatar ezagunena? Pipi Garzaluzki. Ez ba, Mulan da. 100 puntu zure markagailura. Nik ere moztetu. Gizon bat segiten da sartu zen eta Lorere bidun askatu zuen.
Dendareak hankabakoitzan soka bana zuen bat erakutsi zion. Ezkerreko sokatik tira egin ez gero, euskaraz hitz egingo dizu, azaldu zion saltzaileak, eta eskuinekotik tira egin ez gero, katalanez. Aizu, eta bietik batera tira egin ez gero, galdetu zion bezeroak. Zozoarakoa, lurrera joango naiz mokoz aurrera, erantzun zion Lorak. Orain Juan jarretiko du. Maizua Jaimitori galdetu dio. Jaimito, zenbat dira bi gehi bi? Auskalo, ez badizki dazu datu gehiago ematen. Orain, irratsaioa bukatzeko kanta batekin utziko zaituztegu. Agur!